Gure fakultatea duela 50 urte sortu zen eta hasiera batean Altzan kokatu zen, baina 1987an Gipuzkoako kampus berria kokatuta dagoen lekuan Ibaetara mugitu egin zen eta handik ikerketa zentruak sortzen joan ziren, konkretuki 4 sortu dira. Haiekin batera spin-offak eta startupak ere bai sortu dira, 21 gutxi gora bera urte guzti hauen artean eta elkarlanean 93 patenten kide gara gaur egun kimika fakultatean. Gaur egun gure ikerketa lerroak esparru desberdinetan kokatu ditzakegu. 3 lerro nagusi ditugu teknologia kuantikoetan, polimero eta material aurreratuetan, bestea, batez ere jasangarritasunari eta energia berriztagarriei orientatuta, eta bestea biozientzia eta bioteknologiari orientatuta, farmako berrien garapenak eta bar. Hauek komplementagarriak diren beste 3 ikerketa lerroekin osatzen ditugu, bata simulazio konputazionalak, besteak teknika analitikoak eta bukatzeko katalisia. Ikerketa lerro guzti hauek gure fakultateak beste ikerketa zentruekin eta atzerriko beste unibertsitateekin batera jorratzen ditugu. Gure jarduera nagusietako bat ikasleen formakuntza da, eta zentzu horretan gure klasetatik 2000 lizentziatu, 650 graduatu eta 800 doktore pasa dira eta gizartearen esparru desberdinak zipriztindu dituzte. Hoiei zuzenduta gerora begira ikasle berriei egokitu behar ditugu gure ikasketa planak, ibilbide duala implementatu, enpresekin eta kontaktua areagotzeko eta zentzu horretan gure lehen aipatu ditugun ikerketa lerro horiek ere bai ezagutza hor sortzen ezagutza gizarte transferitzeko ez bakarrik ikasleen bidez, baizik eta enpresen eta patenten bidez.